Idoia, zen nahasmendu, elikaduran jokabideen nahasmendu buruzari gara, baina badaude desberdinak, ezta? Hainbat nahasmendu desberdin daude. Bai, horren barruen asko dagoz. Igulbiko gendukez beste bozaio edo danari buruz berbaina lizeteko. Baina gaur dukogun tartetxuen, naiotez, lehenengo, bi garrantzitsuenak aipatu izango zirile anorexia nerviosa eta bulimia, igul horrek entzune hauek didanontzat, eta gero bebai aipatuko zer betekadari buruz. Anorexiari buruz, zer da dakigune, anorexiari buruz zerritzen hor daukogu horra gertzen da, ezta? Daukogu zirurek, baina anorexian barruen izaten da. Jan ezin, jan asko murriztu jaten dotena, eta jaten dotenen, batzuk gainera eruten dabelako taula bat, kalorizak eta kontaubaz, arazo handize pixu ez igotzeko, pixuz ez igotzeko, tordun etzen da bena da kirolasko, ez da? Osea, zer jaten duten, hori gaztauen bihot, hori zengo zan, errezien ulertu alizeteko modun, anorexia. Gero dugu bulimizen zaugarririk nagoziena da, asko jatie denpora gitzi barrun. Osea, denpora tarte murritzien, asko. Eure konturatu etzen dire, eta klaro, horre sartzen da bebai, erroduntasun sentimentue, lotzie bebai, eta hor bai sartzen direla, esan daigun jokabide konpentsatzaileek. Horrek zer nahi dau esan, bazarritzen, etzen da bela, provokau botaka itxie, eurek euren buruari, diuretikuk hartu, eta orduan hor gorputzen sortzen dizen gaixotasune bebai sarrila moten dire. Eta geroko genduke betekadie, hori pentsaten dugun baino askoz begeia emoten da. Bai, eta ez da oso entzuna horrela esan da bintzat? Asko aipatzen dira anorexia eta bulimia, baina betekada? Claro, betekadi esan da, bai, gabona datoz, edo gabonak ondoren haude betekadi ez da, baina ia gaixotasunin sartzen bagara, horrek nahi dau esan, larregi jaten da bela azetu ezineko sentimentu bat dagolako, ez da hor dago utzune sentimentu bat, janarila saiatzen direnak betete. Eta hori bai emoten dela adibidez, gizonengan asko, emoten da bebai, behin adin bateko jentiengan bebai, ez da, orduan, adine eta emakume edo gizona izetie, pentsatu du rapurtu ingo dugule bebai, hori mitu hori.